Gogoratzen zarete korrikan parte hartu genuenean? Bai, pila bat jente zegoen euskara bultzatzen. Ja, eta pankarta bat egin genuen gogoratzen zarete. Egia da, eta hori eraman genuen. Eta nire ere asko gustatzen zait euskal kirola gehien bat eskupirota. Bai, egia da. Goze naiz, gozokiak erostera joango gara? Bai, ideia ona, nire goze naiz. Azkenan ezin izan ditugu denak gozokiak erosi. Egia da. Dendan gaztelaniaz hitz egin digutelako. Eta guk ez dugu gaztelaniaz hitz egin nahi. Joango gara goitara gozuko dendara. Horrela ez dugu gaztelaniaz hitz egin behar, behintzat. Bale. Euskara gure boterea da. Bai, gure benetako altxorra. Horregatik, guk aukeratzen dugu ze hizkuntzatan hitz egin nahi dugun. Eta guk euskara aukeratu dugu. Euskaraz bizi nahi